kasurik egin. Ez kontau, mesedez, Patri. Zer, kontau zer? Oin esan dozuna. Txistea? Ez esan. Txorienetarrok, eguerdion eta ongi etorriak gurera. Hemen gaude, gaur EITB maratoiaren eguna handia dugu eta atzo horreatu bezala, gaurko bi errezeten artean, bat hauz izango da. Txahal bihotza ardo saltzan, asa eta patata purearekin. Txorienen lehen aldiz, bihotz handi bat, hau bai dala, bihotz, itxasoko horatu. Honek, odola garraiatu behar du gorputzian, honekin korrin behar duzu, pixua dauka. Baina, bau da gure lehen errezeta, nagusia, eta biteli, bero errezerri behar du? Nik inbiot, arrautzak barrengorri saltza batekin unan, oso simplia. Oso ondo. Olako kontuekin, maratoia, bihotz kontuak eta askoz gehiago gaur txoriene horrela hasiko du. Bihotza urrotzetan sartu eta 3 minutuz galdarrestatu. Aldatu ura, kipula, porrua, azenarioa, perresil adarrak sartu eta ordu betez egosi. Atera eta xerra da moztu. Gero, lortutako saldarekin eta barazki batzuekin saltza jarriko dugu eta ardo beltzarekin ondo guztita gozatuko dugu. Guarnizio moduan, patata batzuk egosiko ditugu, bestaldetik asa lapiko askarrean 5 minutuz egosiko dugu, eta gero baratxuri arre batzuekin jarriko dugu. Patata purea egin, asarekin nahasi, eta gurinarekin ondoren, zerbitzatuko dugu gure bihotza saltzan. Orduan, esan dako hemen, urrotza daukat, bihotza, ez dut pixatu, baina honek kilota, eta txalana da, Mentxe. Hor dago, venga, ba. Kuriosidades, nik esaten dut, asmatzen badot, plater taper dana niretako, bale? Baina hartu inbardozu, horretako ekutu bardozu. Nik esaten dut, a ver. Nik esaten dut, 800. Zuk? Kilo bat eta berrun. Bat berrun da mala! Zuk erosin jozulako. Ez da pixatu, benetan, ez da dala pixatu, Venga. Bat berrun da 30 pixatzen da, pusketa aukendu nion eta... Ez benetan, ez du pixatu, Bueno, bau, hemen barrura. Eta hemendik gauza bat. Eskerrik asko gure dendari guztiei, gure arrandegietako lagunei, okindegietakoei, arakinei, ze berei esker, bani jonitzen lagunei Alberdinea eta Alberdi, bihotz bat behar dut, noizko. Eta lortu, bestela bihotza normalean gure arategietan ez du aurkitzen. Eta hor, hemendik eskerrak Iñakiri arrandegikoai, gero frutaden dako oinatzeri, eta denei, zebenetan, zuei esker lortzen ditu golako gauzak, eta gaina beraiek gomendioak ematen dituzte, nola prestatu ere. Hala ere, bihotza gaur egun, ez dakit, lekun baten saltzen dute, baina enkarguz lortuko dizuete. Eta bihotza da gaurko protagonista, bakizue EITB maratoia gaur da eguna, lehen goixen hor zigor eta bisok egun gara telefonua hartzen eta entzun bihotzari, da urtengo lelopia, horretarako hemendik atz talde mitikoan eskuditza abestia Martinek eta Martin Urrutiak eta Leire Martinezek abestuko dago egun osuan ziar, eta helburua da biltzia dirua ikerketarako, kardiopatien dako, eta azkenean, estatu mailan erenak, eriotzen erena da kardiopatia baten ondorioz, hau da, bihotzeko arazo baten ondorioz, bertan, hor nahi dugu jarri gaur fokua eta dirua biltzia. Beraz, hemen utziko dugu telefonua eta bizuma, pantailan aukiko zue, eta ekarpenak nahi baditzu zuen, halako doaitzak, hemen datu. Hor, azpian daukazun hori, bizumez edo telefonoz, Hemen, asa, lehenengo askarre egiteko, eta holan, zituan egiten da. Egosiko du pixkat, 5 minutuz tutua igotzen da momentutik, hemen dau, tapa, lapiko askarrean, eta ero etxean bezala, ingo du olio erre bat, baratxuri pila batekin, eta olioarekin, eta bertan utziko du, ni gustatzen zait, ondo egin da, holan, konpota, potolan, krematxu bat izango zen moduan, Bai. Orduan, hau, martxan, bihotza hor, badagoeneko burbuiatzuk hasi dira, baina horiekoan, ondia zan, lapiko ondia behar da horretako ere, etxian ez da egitolako lapiko dauzkasuan. Osta txokora joan lagun baten soziedadera eta eskatu. Eskatu. Vale, eta hemen bestaldetik saltza egitena jarriko naiz. Saltzak behar du. Kipula bat eta erdi gutxi gora bera, gero porru bat, eta baratxu iriatalak, 4-5 ero erabeliko ditu. Eskuzabal. Bai. Hauek, gero birrindingo ditugunez, onan, kraskatu,
eta barrura jungo die oliba olio txorrota batekin, eta ero bestea be, xerra loditan ero, ze azkenean esan dakoa, gero birrindu ingo duenez, ez gara erotuko txiki-txiki mozten. Espadugu birrindu behar, orduan bai ingo nuke txiki-txiki moztu. Bueno, zigorrek gaur bihotzako sinauko dau, hori da gaurko erreztaulan bitxia, egixe esan, ez da gure errezetategian olan oso ondo, bueno, ez dugu ezagutzen, ez dugu itxen hainbeste bihotz. Nik egixa da, entzun dutela Perun, badauela plater tipiko bat, antikutxo deitzen dena, eta antikutxo, bai da, ketxuatik datorren olan hitzen ustarketa bat, eta die broxetak, hau da, guk oiaskua edo txerrixa jartzen dugun, edo bedo bildotza, eurak itxen daue bihotzakin, txar bihotzakin. Ondo iten duten lehenengo, ez? Jartzen dute ontzen, uste dute horako berakatzakin, espeziak, aji, piper, mina bedai botatzen dute, eta normalien izaten da kaleko postutxotan eta aurkitzen da janari bat. Beraz, bihotza, eurak hor, eta hori nondik dator? Esaten da, datorrela, espainola konkistan joan zienian eta, karo, hemengo animalixa dana erabiltzen zen, eta esauen oitxuria dana erabiltzeko, erraiak eta danak. Eta horregatik. Danik uste dudala, egin gehiken hemen Euskal Herrian be minimoa, ja, animali bat hiltzen dugula, aprotxatu dana, ez? Karo, batzuk ez nik azpizuna bakarrik jaten dut. Hori jasangarri xabesta ez da, ez? Azkenean da, animali bat osua hiltzen zabiz, zati txiki eta oso preziatu bat jateko, ez? Dana, aprobetxabidea, dana janbia eta bertan bihotza. Gainera da oso haragi osasuntxua, koipe gutxikua, dauka giharra garatuta, eta da indartxua, da bieditxula bere egosketa ordutxuak eta xamurra egoteko hauan. Azkenean, baina, Patri, hor, harritu nahuena da, nik esatizut beti hemen, eta aurkitu ditudan errezeta guztiak eta hemen gure Euskal Liburutegi holan errezeta liburuetan da, denetan egosita, eta ondo egosita, kozinatuta, temperatura baxoan ere aurkitu dut, eta hor da, 80 gradutara 24 orduz, hau da, luze, kropotero beste gailu hortan badaude, aurkitu izan ditut, baina dena dira, luze. Eta harritu ninoena da, hori, errezeta hori esan duzuna, ze azkenean zan, gordina, bakarrik mazeratu iten dute, eta jartzen du broxeta 4 minutu alde batetik, 4 minutu bestetik, eta xamurra omen da hola. Hori, Perun. Bai, bitxia... Zagit, igual, tratamendu bat eman gotzien, marinatu holan, denbora luzez, aragia eta biguntzeko... Kontua da, olakoetan jakiteko izerdan, bi aukera daude. Bat garestia, da Perura joan eta probatzean. Eta bestea merkea. Zurara eta egira joan, bihotz bat eskatu, jarri marinatzen hor, egun batetik besteran, berai egiten duten momen piperminakin eta horrekin, eta hurrengunean dastatu etxean. Hori da merkea. Garestiago interesgarria da, Galestia, eta badau bat olan tartekoa dana, eta da, zuen herrixan igual, badau jatetxe peruarren bat edo, bertara joatia. Bueno. Igual errixetan ez, baina iria hundixetan igual bada ose. Bai, ziur. Nik, behitu, legunean izan itzen, Laudion izan itzen, horrelako showcookie bat egiten, eta etorri zen emakumea zegoen peruarra, eta berarekin hitz egiten, beste izer, tango gastronomia, eta nik esan, faltan daukadala hori ez, nire bidaian artean daukat, Perura bidaiatze gunen batean, eta galdetu nion, da hemen bestela batean jatetxirik, eta berak ez zuela ezagutzen hola. Eta denbora gutxiztela mala hemen, zitzen, eta bere bikotea, zan nire egun eta urte berdinekoa. Bai, betu, kasualidadea. 1974ko, iraiak 14. Sokukin ikusten nahi ziela, sartu omen zienero, nire egunekoa zara, eta, kasualidadea. Hori nik uste dut, kanpotarrentzako eta bebai, edo hemengoak dienak, baina kanpon jaiotakoak dienak, asko botako dauela faltan, eta jatetxe batek ez dakit guztiz asetuko ditxun. Nik ez dakit, kanpoan da bizi izan azenean, botatzot etxeko janarixa faltan. Esaten bozti, badau jatetxe euskaldun bat hemen, Xangaien tokau jaten behin Txinan. Eta? Bada jatetxe euskalduna, baina nik nahi dutena da etxeko zaporiak. Eta etxeko zaporiak bakarrik etxien dauz. Nik egia esan entzun dudana, holako euskal jatetxetaz, kanpoan daudenak asko, Euskal batzuk esate oso, hasieran igual hasiera bai, baina gero igual,
jabe horrek utzi bestatzuk eta saiatu errezeta berdinak egiten. Bai, gero tartian hor paia eta Bai, bueno, hori noski. Tapak eta, bueno, bai. Azkenean hor marketing kontutan eta ez dakit fin ibiltzen dien. Baina bai, eta perukoa izaten bazara, ziur, hobeto jango dozula zure etxean, jatetxe peruar baten baina. Horrean ere iritzia ere ustea, Irlandan jatetxe batera junginen, non saltza berdea, baske green sauce zeukaten, eta sartu ginen zukaldera, erakutsi eta nola iten zan da. Bai, perrezila eta berretxuria zeukan, baina hori bakarrik. Gero esan, gurin pila batekin, azkenen egite zutena olako belute batero, eta, bueno, berdia zan, eta goxua zegoen, baina ez saltza berdia, noski. Ez. Baina, bueno, ondo zan. Osatu, beste zerbait berria. Hori da. Ba, bueno, zerbait berrixa eta zerbait betikua, bada, gure asa. Zigorre gainera ingo dago olako, asa krema bat, purea, utziko dut krematxu. Bai, asa, berez, asmoa da, asa jutea horre purea patata, osea, birrindu ez dut ingo asa, Asa eta jungo da kompota moduan, eta ero asa zatiak patata purean ikusi ingo dira. Asmoa hori, bale? Bale, oza, patata purearekin, joango da hola nasa. Ba, izango da azkenen patata eta asa pure bat. Baina, asa ez doa, nahiz eta asa birrindu alko benuke. Purea, baina ez birrinduta. Patata birrinduta, asa ez. Bale, argi geratzen zaigu. Nik asa desberdinen inguruan egin berba. Ze, baduz desberdinak, gaurkua izan da, asa, beteko buru asa berdea, asa danok ezagutzen duguna, asa bezala, ez? Asa, punto. Ze hor badauz asa kiskurra, badau bat piku asa deitzen dana, holan forma daukala, holan, piku bat bezala. Bai, ez dut ezauten. Gurien asa bakarra, hau, gaur elkorri duguna. Pikuana, ez dut ezagutzen? Ez. Erdeaz kol piku da deitzen dana? Ez. Bada asa bat, baina holan, holako piku bat daukala. Gero dauz Bruselasak, horrek gai ezagutzen ditugunak, txiki-txikitsua dienak, holan berdiak, eta nire horrek asko gustatzen jat, holan labian eitxe-eitxuterreta da asko gustatzen jat. Gero asalorea, asan familixakoa bai. Txorienen hain bezala nizin duela asalorea. Patatak ez ditut egozte, jarri hemen patatak aipatu ditut eta egozte zitut. Bale, berandu zoiaz. Eta, asalorea, klasiko handi bat. Hemen, zigor barrezkada dizez, hemen gidoian jartzen dago. Denok ezagutzen eta txorienen ia astero kosinatzen duguna, da nik ezagutzen. Asalorea? Behin, aurteko denboraldian behin du gore. Astero, oza, gustatzen dakula, bai, baina txorienen ez dakit askotan ekatzen dugun, hori aldatuko da, ze igual, ekarriko dugu, ez? Betan igual, irasagarra bihar dugu, atzo komenta usatze dugun, irasagarra erabiltzen dela ambientadore bezala da, hemen, ez, azalori haitzen dugunean, usaia bada fuertia, beraz, irasagarrakin hor kontrastia ingo. Gero, badau brokolia bebai, badala asan familixakua, bueno, erabiltzen duguna hemen txorienen, etxietan, eta gero, nik enakizena azala asan familikoa, pentsatzen tuberkulua azala, da, arbia. Ja, baina arbia berez tuberkuloa da, lur azpian da, izango da familikoa dala. Ja, nik utzetan hori patatan familixakua eta izango zara. Bai, baina, gero dago oso monologo bat oso ona kale asa. Kale borrokana. Ez, kale, hemen txorin izan gendun gaina kale asa, eta gertzen da argentinoa da, oso bera hitzeiten da. Kale asa, hau lurramak asmatu zuen gizakiari zigortzeko. Guri zeka, lurrama, gu berak gaizki tratatzen dugunez, berak kalea asmatu du, eta hori ematen dute, eta esaten duze, kurruskari frigituta oso hola. Hau ez da, jate izte, katxondeo aldetik, baina ondo dago, eta gu kalea hemen izan dugu, eta hau. Bai, ni ez da nire gustokuena bez, baina oitxura kontua gati da, eta egisa da, azken aldixan, oso modan jarri dela, ez, kale asa. Baina betidanik Galizian bebai egon da asa kiskurra. Eta horren oso antolakoa da. Greloak bebai hori izango dira, ez? Ez, greloak dira arbian lorak. Orduan familikoa, asan familikoa. Ostoak, baina hori gaineko ostoak, baina orduan arbia familikoa bada, greloak ere, eta urdai azpikoa, greloekin atatzen lakoia ere familikoa izango. Familixakoa, ez bera laguna da, lagungarri bezala beti joaten da asa kontutan. Eta azkenengoa izango zen, niretako bildumako edo familiko polikena, ederrena, romaneskua. Romaneskua, betan, euskalan, esaten da, ez dakit, azalorian da, brokolian arteko nahasketa bat dala, nik ez dakizen baterainoko lan egisa izango da hori,
baina badauzka holan formak eta kolore holan berde polita, eta hori... Faiatzen dio zaporea pixka, tain polita ikusita. Ba, ona da, hau? Bai, ni gustatzen zai, baina nire jendeari holan azalorea, lehen esan duzu, azalorea usaila eta hemen egiteko, azalorean, zaporean egin esan, begiak itxita patrezuk, azalorea ero romaneskua da nabarituko zenuke? Ez, bixen artian ez. Oso antzekoa dira, oso antzekoak eta eramaten mazu denbora bajaten bat ero bestea ziur agian nabarituko. Baina texturan romaneskua bada asko destina. Baina biak ondo egosita jartzen badizkizute, ez dakizu. Eta gisa ikusgarritxa diala ontxe azaloriak eta nik betidanik txikitan edo gaztetan beti ikusi ditut txurixa dienak. Ontxe ikusten die moreak, horiak, laranjak, eta ikusten die kolore desberdinetakoak, zaporia berdina da, Horrea zerbak bezala. Zerba horrixak eta ikusten die zerba horrixak normala, baina zerba horri mamiak, gorrixak, moreak, laranjak, ikusgarrixak, baina ahora sartu eta bardinak. Guk geuk, behintzat, ez genituzke, bada gero egia da, entzuten ituzunean adituak gauzetaz da, zer da, noski, hemen batek daukaz sulfuro zapore gehiago, bestea baino, baina. Esan dakoa, guk egunero ez ditugunez jaten, Jolea. Bueno, hau daltzan hasi zaigu, dagoeneko pare bat minutu, beste pare bat utziko iskiot. Eta kontua da, behin, horrela, 2 minutu gehiago egosten dagoenean, atara, etengo duna olio erre batekin. Bien bitartean, saltzarako izango dan barazkiak, hemen erregosten ditugu, eta hemen nahi naiz pixkatolan atala hunditan mozten, gero egosteko, aurki irakiten hasiko da, bueno, egosteko erabiliko dudan barazkiak, hemen gure bihotza egosteko. Zandakoa, honek oin irakiten hasi behar du, egongo da, 3 minutuz irakiten, garbitu ingo dugu, kenduko dugu ur guztia, ur berriarekin jarriko dugu, barazkiekin batera, eta egosi behar du, irakiten hasten denetik, ordu bat gutxienez. Orduan, bueno, eta patatak egosita behar ditu, bai, orduan, bueno, guazen, patatak egosita euskagunean, bihotza egosita, eta, bueno, asaia bebai egosita, etorriko gara, eta jarritzen du, errezetarekin. Zela, hemen hau ezak da zer egin? Hobeto itxetia. Bihotzak daude zutan, hori Saramake abestean, gau ez zelanun batean, hori nire esazuiku da. Bueno, bihotza egosita, barazkiak ondo erregosita, hemen daukat, bihotza egostetik, atera zaigun salda. Zego egon bian hori. Potentea daude, eta salda moduan hartzeko gai. Eta asa egosita. Oin ingo duguna da, bitu, hemen, irin pixka botako dugu saltzari, eta ardo botila bat. Hau da, 700 da 50 mililitro, ero 700 da 50 gramo. Eta hau murrizten utziko dugu. Erdira gutxi gora era, ardo beltza, Pak, hau barrura, egurra emango diogu. Alkoldan alurrunduko ote da. Bai noski. Esate izut, bai ez. Bueno, lasai. Eta txaina, segunduan. Bai, lasai. Eta hemen, jarriko ditu baratxuri atalauek, gorritzen, olio pixkatekin, eta asa bertara, eta hor utziko konpotatzen. Eta nire tio Rafan sekretua, iskutuan ematen zela, nire tiak ezekila, gabonetan beti, zan, horako pastillatxoa botatzen ziren, erdia, osoa, hor gozatzen egoteko. Eta hori, etxian ezin zuen ezein, etxian ez daukaten, hori gure aman etxera etortzen zen, pastillan bila. Benetan. Baserriareka, guk gabonak egiten genio zen, baserrixen aurrien, aita eta jaio ziena, baserrixen, eta aurrien bizia amata gure etxia handau. Orduan, ara juten zan amana, eta hori, pastilla! Tak, ze asa baserrian ikaben, etxean useia geratzen zelako. Inteligentia santua. Karo, beste sukalde bat eukitiak horri, jendau. Aukeran. Aurreko hilabetian, Tokion, Japonian, ospatu zen ardo ferixa bat. Euskal ardauan ferixa. Eta bertan... Mikel izan zen horrez? Sommelier. Txorien izan zen baita, Mikel. Garizabal. Bueno, enak isen Mikel egon zala, zu kontaktu gexea dakotzu, baina bakit egon zela Errioxar Arabako 22 upategi, horan hainbat politikokin batera, da, Mikel baita artean egongo zen, da, profesionalak, eta bertan arrakazta kriston auki zauela Euskal Ardauak Japoniarren artean. Beti esan dugu, Japoniarrak eta Euskaldunon artean badagoela holan harremana ona, ez? Eure gustetan jake Euskal Herria etortzea, gure gastronomia eta gure ardagoa dastatzea, guri gustetan haku baita artean
Japoniara joatia, hizkuntza be, ulertzeko, igual, zailtasuna. Bai, beraiek gaituzte ulertuko ezer, da gu beraiek ez da ere. Hori bauko, aman komunian oso langileak eta ekintzaileak gara biok. Eta, eurak esaten daue, hainbeste gustatzen akela Euskal Ardaua, dalako oso umamia. Ja, ni benetan umamiana, ez dut harrapatzen zer dan umami kontu hori. Umamia, ez da dozue, ez dakitzu ezein da, esaten daue dela, bosgarren, hemen. Hau geisteko? Hau da, ez hau, mengoa. Hau, hemen txea. Eskerrik asko. Hori jetxiotzut, beste da batutan zandabil. Vale, oso ondo. Eskerrik asko. Vale. Eta, umamia da, bosgarren zaporia edo, esaten da, gatzia, gozoa, mingotza, pikantea edo, eta badagoela bat umamia eta da danak ustartzen dituen zaporea. Da super zaporea. Orduan, eurak esaten da, txakolia bat ezbe, daukala, puntu umamia, ahoa betetzen dotzula, da benetan daukala zapore ederra. Bai. Ez dakit, gero, gainera Ferixan ostien, Japoniako emperadoriai, helarazi jako nolako euskal botia sorta bat, ez? Bai. Ardago hausten hortek. Nik oraindik umamiana esati zuen, ni umamiana oraindik hor ez daukat nire gustutegian ez daukat oraindik sartuta, umami zapore. Nik uste dut asko daukala gazixakin. Ze justo irakurtzen badituzu lan zeintzu dira produktu umamiak. Biziak dira. Beti dira urdaia azpikua, soja saltxa, ardaua, badi hori, niretako ez gazia besta ez, baina puntu hori daukienak. Vale, horrekin jatzen. Bai. Xerratan gure bihotza moztuko dugu, eta gero saltza inda dauenean, bertara botako dugu. Eta? Oso ondo. Hemen dana, kenduko iziko pixkat hemen zanak, zegone bere, hau izango da, hau lodia, Bai. Egia esan itxuran, ez dakit, euskal gure bihotzan oso eskala dituak, anatomian dortan, ez da gutxo ere, baina oso antzekoa, ez? Bai. Itxura bazaukan, gaulan, kanpotik ikusita, Bai, ez dakit. Lehenko gurean ibili ginen berbaitzen gastronomia garaikideen artean, eta holan zerrenda bat aipatu zotzu egun, ez? Baina bat falta jakon. Eta da, gastronomia iragankorra. Hau da, erderaz efimera izango zana. Bai. Sonatzen gatzu? Bai. Oso modan jarri dana. Eta da, hau, honek formatu desberdina dauzka. Baina, kontzeptua da janari mota bat, egun gutxitan bakarrik daukatzula eskuragarri. Hau da, batzuk jartzen dago, adibidez, postutxuak, formatuak, pop-up formatuan. Hau da, jatetxe batek, adibidez, jatetxe bat, Donostikoa dana, edo Iruñakoa dana. Eta esaten dago, abitxu, 2 egunetan bakarrik, egongonaz Bilbon, alokatuko txoko bat edo sukalde bat, eta bakarrik 2 egunetan egongonaz hemen janarixak emoten. Hau da, zerrenda edo erreserbak itxeko zenbakisa, eta segitxuan betetzen da. Eta hola, itxaitxuzte, hori, bakarrik 2-3 egunetan, eta formatu horrei pop-up deitzen jako. Pop-up? Bai, pop-up da, eta da, une berezi bateko eskaintza. Hau itxen da normalian, sasoiko produktuekin, edo proposamen gastronomikoak itxen di, bakarrik igual produktu baten inguruan. Hori inzeike hori, jatetxe bat beste herri batera joan, edo nik ezagutza ditut jatetxe batzuk, adibidez, Kasagarraz, Kasagarraz, Karrantzan, eta Karrantzan dauen jatetxe honetan itxe dituzte, adibidez, behiaren edo idiaren jaurdunaldiak. Eta bakarrik menuak iraute ditu 2 aste urtean, eta da, itxe dituzte behia hartu eta behiakin errezeta pila bat. Ez dakit bixotza bebai sartzen dauen tartean, galdetuko zabore behitako sukaldarixe, eta igual ideia bat emongo zau. Baina eta orduan gastronomia hori da, segatxi jendiai gustatzen jakolako esklusibidade hori, ez? Jakitxia bakarrik 2 egunetan edo 3 egunetan aukiko zela eskuragarri, eta gero, ez tozula inoiz probauko. Zu imaginau, beti gustavo izan gatzula, hau bitxor, ez? Etxe barrikoa. Haukaro guk, etxe onduan daukogu, hurbil, joan gaik ez dakit, bitzat domekan baten, edo pintxo batzuk hartzera, edo erreserbaki. Baina imaginau, zarela, ez dakit, Kadizekoa. Edo zarela Parisekoa, ze hori da nazioartean oso ezaguna. Bai, erogu ez da, Tokioko eneko atxaren jatetxera. Tokiokoa, Tokion dago.
Ja, baina, bueno, eneko atxa hemen daukagu. Baina da, ba hori, imagina un noma jatetxekoa, ez? Vale, noma. Ba, imagina un nomakoa, datorrela Bilbora, eta esaten dau, behitxu, azaroak 2025-ko, gainera horrek, holan, itxe dituzte iragarkixak aurretik. Ba, egongo naz, azaroak 11 eta azaroak 12, hemen Tokioko jatetxe honetan kosinatzen. Sarrerak hemen, hori, segitxuen agortzen da. Eta kobratuko dute nahi duten, nahi dute zen sukaldari horiek, olako... Sukaldari horrek, bai, gero pop-up badauzlan xumeagoak. Nik ezagutze ditut, adibidez, lagun batzuk, Madrilen, lagun batzuk, influencer moduan beba itxen dabela lan, sukaldari xadiela, eta, adibidez, itxen dabela, gaieten pop-up postu bat. Zeurak, gaietak asko itxe dituzte Instagramen, eta asko partekatzen die, eta batien, behitu, jatetxe honetan egongo naz, martitzenean, 5-tatik 8-retara gaietak saltzen. Bakarrik egun horretan, eta segitxuan betetzen da. Eres, bueno, kontzeptu hori, gastronomian behointxe modan dagoela. Hortan, oso politia daukana, zezen gorriaren marka hau, edari energetikoena. Horrek dauka Austrian, 6. hangarra edo deitzen dana, eta da, beraien erokeri guztietan, marka horrek erabili dituen bagailua, motorrak, kotxeak bat formulakoak, paraxutakin salto indutenak, ez da izan? Museo bat bezala? Museo bat bezala, nonorea. Eta tipo honen bi pasioak dira, olako kirolak eta gastronomia. Dauka jatetxe batan. Jatetxe horretan hartzen du eta bere sukaldari nahi du eneko atxagotea. Ero Martin Berasategui segondi da beraiekan. Eta bialtzen du bere sukaldari burua eneko atxaren jatetxera, astebete egoten da eneko atxaren jatetxean, menua ikasten du, eta gero astebetean, hilabete, ematen dute eneko atxaren menu hori, hilabete osoan. Baina hori adostuta egongo da, ez? Adostuta, bai, eneko atxa lehenengo astean bejoan iten da, ara joaten da. Joan dira eneko atxa Martin, joan dira munduko sukaldari onenetakoak, berak, oso ondo ordainduta, menuan ere oso ondo ordaintzen da, baina leku berdinean, han, bienan uste, Salzburgon zegoen, Salzburgon daukazu, aukera joateko pop-up da, azkenean, han, munduko jatetxe honenak handi basatzen dira. Eta bertakoek, dirua daukatenek, noski, aukera daukate, beraien iritik pasatu munduko 3 Michelin izardun jatetxeetara joateko aukera. Esaiozu urrengoan joaten zarenean, txorieneko menua bebai nahi badau, azlenetik guztia jongo garela, eta... Doainik, erondoko brauta. Bueno, ala, konbidatzen boskue bebai da, ala ataratzen boskue, ez dakit, pasiotxo bat emoten, angua erakusten, etxia emoten boskue. Bi jatetxe euskate, gero daukete beste bat olan... Normala. Bai, esan dezagun normala, hori ja ez dago handa angua sukaldarien menua, baina hori aukera badao, Bai, politxa da, bai, originala behintzat badala. Bai. Bueno, patatak berrinduta. Patatekin, legunen gaina Robuxonena aipatu gendun. Joel Robuxonen errezeta ekarriko izuet patata purena. Eimar dugu saio bat, motza, errezeta motza, Joel Robuxonena. Baina hori ez da, esan patata krema da, guri krema, ez? Patata pur bateke. Ez, kiloko 300 gramo dira, Bueno, ez da inbeste, esan gehiago izan altzan. Bueno, hori hor, utziko dugu, poliki, konpota egiten, saltza murrizten, eta oin, hau, hartu, eta gurina, hiperbelt pixka botako diot, gurina urtzen jungo da, esne pixka botako diogu, eta egin behar duguna, falta zeguna da, bueno, baina patata purea inda daukagunean, asa hemendi botako diogu nahi beste, horrela, baina horrela, posketak nabaritxun behar dira, Eta bakarri falta zaigu, saltza honi ordu erdi uste hemen plo, irakiten, birrindu iragazi. Gure bihotzaren gainean, eta gero, guarnizio honekin, zerbitzatu, oaintxe gatoz, gora bihotzak. Ploplo. Ze kolore? Bai, ardo beltzana, bai. Nabaritzen da zer atara dan, hau ez dakit txilindro izaltzan, ez da, gure bihotza. Hau ezin da disimula. Bai, gogoratu gaur, bihotza saltzan prestatu dula, EITB maratoiaren egun honetan, eta ardo saltzan norbaitek duda baldin bazeukan. Hemen, eta gero bestaldetik, hemen dauzkazue,
patata purea eta asa biak nahastu ditut, eta hau, benetan oso goxua geratzen da, probatu ezazu etxean, ze erra dago, haragien eta lagungarri moduan, tak, hortxe, hau, aldemen batera, hor jarraitzeko plo egiten, eta hemen daukazue gure bihotza ardo saltzan, patata eta asa purearekin. Vitali, zure lehen aldia Bihotza probatzeko. Ja, ba. Hemen, egia da, bueno, saltzan zaporea eta hartuko duela honek, noski. Ez da hit, holan, zerekin identifikatuko zenukezuk. Zer erraikin. Gibelakin. Gibela etortzen jata putxo bat. Baina, suabiago da. Hau suabiago. Baina, egisa da, erresta honekin, bihotza lapurtu ustaz. Ai, ama. Azkenen esan dut txistia. Arbitro, cambio, aldatu. Bai, ointza aldatuko erresta. Eta nik ingo itxut, perretxikoak, arrautzakin eta urdai azpikoakin. Zunei dozuna, poritza. Nik erresta simple batek hartu dut gaur, zigor, eta bueno, barrengorretxak ekarri ditut, besteolan perretxiko sorta bade bai, urdai azpiko arrautzak, berakatza eta gazta, eta presia, osa gutxi, Nolengo oso. holaxe. Zartagin baten berakatza erregozikot, gero barrengorretxak gehitxu eta kosina bengo itxu. Jarraian urdai azpikoa bota, nahasi, eta gero 3 zurotxo ingo zartaginean arrautzak bertan kraskatu, zartagina tapa batekin estali, gorringoak inarte, eta perresia eta gaztakin zerbitzatuko itxu. Eta holaxe, da egisa da nik afaltzeko eta askotan itxe duten gauza bada. Holan, abai, holan gustatzen. Sartenekuak horrak deitzen dienak. A ber, txe, Patri. Sarteneku, hau ez da sarteneko. Bueno, bale. Baina... Alesek entzuten bazaitu, hau ni sarteneko deitzen. Sarteneko ez, baina holan, nik... Bakit ez dala sartenekoan errezeta... Azaldi barduena agian, bizkaitarrak ez dinentzako zer da sarteneko. Zer da sarteneko? Sarteneko da, xolomoa, txorixua, txistorra, erodanalakoa, arrautza frigituekin, sartenian hola da, sarteneko. Sartenean prestatzen diren gauzak. Bale, eta hau da, sartenean prestatzen den gauza bat, arrautzekin bai dena. Urdai azpikoa tartean. Nik sartenekoa daitza dutzat, nik beti sartenekoa, edo nire etxean ez da izan beti xolomuan eta txoixuan eta, baizik eta da, erreferentzia bat. Orduan, nik adibidez... Baina ez da sarteneko errezeta ez? Sarteneko, hori ez? Hori da, nik. Da gaur, ingozu sarteneko da, hor, behitxu ze dauen oskaiun da, xolomua okitzen gozu xolomua, bestela barren gorri batzuk. Osa, fregitutako gauzak, izan dira fregituta, ero salteatuta, ero hor sartenian indako, galegia, ez? Bai, eta gaurkoan, perretxiko batzuk. Oso ondo. Bueno, perretxikoak gaurtez, berandu eta gutxi egizan, nire inguruan lagunak eta dauzkat oitxura handia daukatenak, han urkiola inguruan da jende pila bat ikusi dut, eta aurten, esan dute, berandu eta gutxi, gure inguruan mentzat oso gutxi egon da, eta horretako, bueno, ez dakit, arau batzuk, nik uste dut perretxikotan ibiltzen dienak gehienak ere zautzen dituztela, ez? Bueno, laban batekin joan barra, hori nahi eta nahi ez, mosteko, perretxikoak. Aurrekoan bidixo bat ikusi nauen, tipo badoian da, olako, lurretik entzen dauen. Atara iten dagoelan. Eta botasotzien, komentarixotan da olako bronka bat. Labanakin mostea garrantzitsua da. Gero, baita plastikozko poltza baten eramatea, ez da eraman behar. Hori ez da ere, lehenko eta behin beraiei kalte, ondo estilako iten, perretxikoei plastikoan sartuta jutea, eta gero bere esporak ere estila, beti azkenian, bueno, otzaran berez, hor zulotxoak ero eta handik bere esporak ero askatzia errexagoa da, eta horrekin, gehiago bateako dira gero perretxikoak, ez? Hala ere, hor, asmatu zuten bere unian motxila bat, nik aditu egin entzunda. Motxila bat berezia perretxikotan juteko. Hau da, motxila horrez zer zeukan, azpian zulotxo batzuk egin da. Zu jartzen zen ituen perretxikoagan, gero gainean, eta zulotxo batzu zeuzkan hemen azpian, eta zu, teorian, juten zinen, hori, esporak eta zabaltzen. Aditu egin nik entzun dira, eta motxila horrek ez duela zertakoa dio. Holan, argi eta garbi esan da, ez? Gatz bizia bezala, antzeko zerbait. Ez du gehiagitako balio.
da komodoan, baina argi da ona, plastikozko poltsa ez, naiz eta jendea ikusten da nolakoekin. Eta gero, askotan esaten da, ezautzen ez dituzuenak utzi bertan, eta ezautzen baituzu eta pozoitzua badira ez ikutu. Ohitura txarrori jenden bar dugu hartu eta ostiko bat eman, hau pozoitzua da, eta pun, ostiko bat eman da, ez da behar, hola beste inork ez du hartuko. Ez du hartu behar, ez hartu eta listo. Eta joango zara gehiago zabaltzen, bez? Azkenean esporak ostiko kada... Berdina, bere funtzioa naturan izango dute, pozoitzua direnak, ez? Eta norbaitek izaten badu, norbait zaiola sondero hartzen, ez hilkor bat, noski, argi dago. Tripako min bat ematen hartu du perretxiko, gozo dira, jan. Alako tripatxo min bat, Baina, nila bat ez da moduan, perretxiko guztiak jangarria dira, denak dira jangarria, batzuk behin jango dituzu bizitzan, gehiago ez. Baina, eta lehenko remedioak, hori nila human eukana, hori zuena hartu, eta edozein jate zuen, da gero esnea eraten dut, eta listo. Hori lehenko ohitura bat bazan. Antidotua, esneak danatako balitza. Esneak izendatzen dut dana, eta esnea eratzen zuen. Hori ere, ez da oso eramangarria esan dezagun. Espada zu ezautzen, ez hartu, eta gaur egun badaude aplikazio pila bat, mugikorrerako, hor kobertura izan behar dugu, noski, estaldura izan behar dugu, baina bestela liburuak eta badaude, eta mundu horretan barneratu nahi baduzu, hartu liburu bat erosi, eta liburuarekin mendira joan zaitezte. Hementxe dana jangarrixak, dauzkau xitakeak, dauzkau kardo deitzen dienak, kardu perretxikoak, dauzkau ostra perretxikoak bebai, eta barrengorrixak, Parisko barrengorrixak. Badauz hor Parisekoak txurixa dienak eta Portobelokoak marroixka dienak barrengorria danak. Eta ona, orduan, ontxe, hau, itxendan bitartean, engau, urdai espikoa. Urdai espikoa sarteneko. Sartenekoa. Oso ondo. Hor, oso nik azken aldian ikusi dudana, jende, batez ere, ez heldua eta ez hain heldua, perretxikotan ibiltzea bizikleta elektrikoarekin. Bai? Hombre. Ostras, hori sekula ez dut ikusi. Lehen, padre, perretxikotan joten zanean, inguru bat ibiltzen zinen, inguru bat eta pun. Inguru horretan espazioen ezer, ordu batzuk eroan ibili, ordu pare batero, eta espazioen ezer ja ziratik ikusita, jenteak, beste inguru batera joateko, agian kilometrora daude, eta denbora pila bada. Gure inguruan nik ikusi dut, jente nagusia, otzararekin, bizikleta sartu otzara hemen manillarra aldu, eta elektrikoakin, da esan da, zer hau? Hau pretiko, kriston inventua da. Momentu baten hartzen dute, hau inguru guztia hartzen dut. Eta horrekin edo zintokitare izten naiz, ze toki batzu, parke naturala direlako eta hor, kotxiak ezin dituzu sartu. Orduan hartu, honekin joan naiz punta honetara, beste puntara, ez da egizer, bizikleta baster batean uzten dut, hor badago teknika bat, ez lapurtzekoa. Horrek magiak entzotza gauzia, Zoa. Zakit. Zein atrukua? Eta kotxian jutia batetik bestera. Zein atrukua ez lapurtzeko? Lapurtzeko, olako bizikleta pilizatzen duena, mendipuntan basaude, Bai. Ketzen dituzu gurpiletako bi ejeak, eramate dituzu zurekin, uzten dituzuan gurpilak eta bizikleta, eta haber kargatu behar duen 20 kiloko bizikleta bat, mendian berantza, iskutatu inaldu, hori teknika, hori esan dezagun ez lapurtzeko, prekario, azkarra. Aukeran, egun baten tokatzen bazaizu, jutea toki batera bisitan, eta herrian eizu, eta kandaua, katia astu bazaizue, hori izan daiteke bat. Naiz eta bizikleta eraman alduten. Baina, hor, mendipuntan funtzionatzen dut normalean. Nik hori iten dut, Bai, zukite oso? Nik, iskutauta duten dut, baina, gero, gurpiletako bi pasadoriak, kendu iten dizkiot, nerekin eramate ditut, eta orain arte ez diaten jo, lapurtu. Mendian gure Euskal Herrian daun kulturarekin ez dut uste lapurtu. Hori zigor iturritan trukua, eta bentxe Patrizia Biteliren errezeta, perretxikoak, urraezikoa berakatza, eta bentxe zulotxo batzukin, perretxiko gehiago baldin bauzkau, hor tartia egon bizara ditzen, baina bestela, zuzenien beholan, perretxikoen gainean, botakau, eta ingo die gure arrautzak big time. Eta hau, jakin dezazue, arrautzak osasuntsua dira, bihotzerako oso onak, eta gaur, baite maratoiaren eguna da, bakizu egun guztian zehar hor gaudela, irratian da telebistan da guri entzuten ari zaete, telefonoz deika gu izan gara bertan, aukera daukazuela, hor azpien daukazuen telefonoa horretara deitu, eta hor, zuen doaitza emateko aukera dago, aurten bihotzaren inguruko gaixotasunak eta sentatzeko horrek ikerketarako dirua biltzen ari gara,
25. urte hurrena ETB-en maratoia egiten dela, eta hor nahi zaituztegu zueik ere, zuen doaitzarekin, poltza bakigu betetzen ari dela, gogorantza doa, gero eta gehiago betetzen ari da, baina gehiago behar dugu. Orduan, deitu, bizumez behin alduzue, hor dago zuen zenbakia bizumez egiteko, eta aintzazue zuen doaitza, 5, 10, 20, 50 alduzuena, ero nahi duzuena. Guk eskertuko dizugu eta. Hori da. Bueno, baina nik tapa jarri dotea, Oso, ondo. Hori, eskenean, zuringuak eitzeko. Hemen asmoa da, gorringoak aldan gutxien da, eta... Bai, eskenean, bueno, ogisa ukitzen badugu, arrautza apurtxe bat olan apurtzeko. Atarako estazu patatak zuritzekoa hori gailua? Bale, zein, laranja, bestea... Laranja. Bera, Patri laranja salea da, nik honen salea nahi, nire txian nik olakoa daukat. Bestea... Txendo, baina hobeto moldatzen nahi zonekin. Ni honekin, hobeto moldatzen az beti erabiliz. Baina hori, gazta zuritzeko ez dala? Bueno, gaur bai. Ia, baina, zero. Zero zikot, gaiu bat berez isa mentxorien aukitxa honekin. Daudo Parmako gazta, baina, bueno, edozein gazta ondu, etxien daukotzuena, Ibiazabal gazta bat, Erronkariko bat, Iratiko bat... A ber, itxon, duda daukateta. A ber, EITB... @.eus. Hau, bueno, txoriene abildua itb.eus. Gorria o laranja dago? Gorria. Nik laranja esan dozunean, bueno, esan, arixa jasot... Beltza nahi duzu? Beltza dago, ez? Ordina data. Hala, bueno, equipo. Mano, va. Zigor, koloreak, berdea... Arrautza, laranja, ez? Laranja. Bueno, ondiokan ez dago txurixaina. Bai, baina gehiagik ezain gorringoa, bale. Horutzeko, bale, serio. Bueno, a ver, hogeita... Bai, koloreekin oso bazi... Bale. Oso ondo. Legunean aneiai bikotean dako, koñatan dako, laranja hartu nion da ez koral kolorea da, zigor. Ez que zuk be, ez ezautzia. Hombre, zeinek ez du esatzen koral kolorea. Hau, korala dago, daude pastel koloreak, gero dago datil kolorea, datil berde kolorea, gero dago gorria, berdea, urdina eta beltza. Mutilak eta koloreak. Eta listo. Hoi bai, gaia. Bueno, gogoratu idazu gure lankide bati, ez ustean nire postredik gehiago bat. Vale. Nik hementxe, minutu bat edo bi eitzut txuringoa guzti zeitzeko, beraz, zerbitzatzen eta ze koloretan txuria gatuko da? Horiska, beix. Ya está, beix. Itxura. Bi esan? Gorringoak bere... Kolori ez da gize kolore da, baina oso itxura ona dauka. Ez ara minduta lan geratuta. Era bat. Zeharo, gaur gabian ez kolori egin. Sentitzen dut. Bai. Bueno, baina zu behintzat disimulatu indu eta ez diazu ezer esan, gero esango lakideak deitxu dio laranja zuri gorri bati. Baina, horrek ez dauka, zeitu motatzen di. Pom! Iritzi guztiak errespetatzen ditut. Nik ez. Bueno, hementxe, gure arrautza, terretxiko eta urdai espikuekin. Hau zer, zarrezkak imakarrik ez? Bai, salduko? Salduko bere. Nolakoa dira, norek influenza dana beti gorringora juten dio, gorringo. Zelan gustatzen zaizuen? Ez, hartu zuk zuringua. Baina, nire esan apurtzean, ha? Hartu. Nik, ez dut esaten jatearena. Apurtu egiten da, perretxiko hartzen da holan, txop, bajan egiten da. Ez da zuringoa jatearo, ez? Baina, Patrik, ez da oso irudi, holakoa, onartu zazue. Bada. Ikusten zuen gorringo bat, eta ja, dardarka jazten zate hor, honi moztu berde. Hau, erra. Zuk txorien ikus zaitxutetxen, Bueno, derri hortitzen, Bueno, egisa da, oso goxua dagoela. Benetan goxua. Bihar ostirala. Eta astia bukatzen, etorri zaitxese gurekin. Bihar ez da oso goxo dauzkagu. Benetan, Torri. Agur.